Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, omen legeari buruzko ariketa bat ikusiko dugu. Aurreko bideoan, omen legeari buruzko teoria azaldu genizuen. Esan genizuen nola omen legeak esaten duena dala tentsioa berdin intentsitatea bider erresistentzia. Teoriaz gain beste ariketa bat ikusi genuen, non tentsioa eta erresistentzia jolastuz nola intentsitatea aldatzen zen. Eta adibide txiki bat jarri genizuen, non gelako bonbilla pizteko elektrizitatea joan behar da. Beraz, kableak kentzen badiogu, ez da bonbilla pizten. Beraz, esan genezake, kableak kentzea edo mostea eta resistentzia oso handi bat jartzea gauza antxerako bat dela. Kasu honetan, ikusiko dugu, intentsitatea konstante mantenduz eta erresistentziakin jolastuz nola tentsioa aldatzen dan. Beraz, nola aldatu beharko genuke edo zenbat potentzia edo zer nolako pila erabili beharko genuke, hau konstante mantentzan nahi badugu eta erresistentzia aldatzen baldin bada. Beraz, guazen horretara. Kasu honetan, nahi duguna da tentsioa kalkulatu. Beraz, izango da, intentsitatea bider erresistentziaren bidez. Kasu honetan, intentsitatea beti 2 amper izango denez, bakarrik zenbaki hauei bidez biderkatu beharko dugu. Kasu honetan, 2 amper bider ohm bat izango da 2 volt. Hurrengokoa, 2 amper bider 2 ohm, 4 volt. 5 ohm bider 2 amper, 10 volt. Hemen hiru hauekin ikusi dezakegu nola erresistentzia zenbat eta handiago izan eta intentsitatea mantenduz tentsioa zenbat eta handiago izan behar da. Azkenik, 10 ohm bider 2 amper, 20 volt izango da. Beraz, esan dizuedana, ikusten dugu barkatu joera handitzera doala. Beraz, zenbat eta erresistentzia handiago izan, tentsioa be handiago izan behar da. Beti intentsitatea konstante mantendu nahi badugu. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.